Goazen orain ikustera nola zuzendu daiteken Moodleen. Ikastaroan gaudela, sartuko gara kalifikazioetara. Hemen joan behar gara kalifikazio txostenak. Hemen agertuko zaizkit gure ikastetxeko irakasle guztiak. Bidaide edo zuzentzaile guztion artean, banatuta balin badauzkagu irakasleak, hemen filtratu dezaket. Adibidez, izenaren arabera, edo abizenaren arabera. Adibidez, niri tokatzen zait, G-tik aurrera. Abizena G-tik aurrera. Emango diot, eta agertuko zaizkit, G abizena daukaten guztiak. Hemen agertzen dira ataza guztien zerrenda, eta hemen sartu naiteke atazara, edo baita ere liburutxo honetan ateratzen zait irakasle honen ataza guztiak, modulo hontako ataza guztiak. Noa zuzentzera bat, eta zuzendu nahi dut 3. ataza. Zuzenean klik egin beharrean, askotan hobe izaten da beste pestaina batean irekitzea. Hortarako, eskubikoarekin eta ireki beste pestaina batean. Eta hemen, hurrengo pestainan agertu zait. Hemen zuzenean noa atazara. Eta hemen dauzkat, hemen beran, 2 aukera. Alde batetik, hemen dauzkat ikasle edo irakasle honen inguruko datu guztiak, ataza honetan kalifikatuta daukadan edo ez, noiz entregatu duen, iruzkinetan esteka bidali didan edo ez, edo entregatu duen guztia. Eta beste honetan, sartuko nitzake zuzenean atazara. Noa. Hemen, G-koak, esan dugu, G-koak filtratu ditu dela, niri tokatzen zaizkidanak, eta hemendik, mugitu nezake irakasle batetik bestera. G-tik aurrera daudenak. Hemen topatu dezaket ere bere abizena jarrita, hau iragazteko modu bada. Baita ere egin dezaket adibidez kalifikatu gabe dauzkadanak bakarrik, baina hemendik mugituko nitzake irakasle ataza honetan. Nik hau zuzendu behar dut, eta hemen lehenengo gauza ikusten dut kontrol zerrenda hau ez da ikusten. Baina hori sistemaren fallo bada. Nik deskargatzen badut, ikusiko dut, beteta daukala. PNG formatoa daukaten irudiekin ere berdina gertatzen zaigu. Ez da ikusten hemen bertan eta deskargatu egin behar du. JPG-ekin, egongo balitz JPG-en, ikusiko genuke aurrebista bat. Orduan agian bai komeni zaigu irakaslei izatea, irudiak entregatzerakoan, egiteko JPG-en. Asko zerrezagoa egingo zaigulako zuzenketa. Noa begiratzera, ea bakoitza egin duen. Bete du. Lan bat baino gehiago entregatu dituenean, hemen daukat, batetik bestera joateko aukera. Baina, ez du bete kalifikazio irizpide bat. Audioa ez du jarri iruzkinetan. Beraz, klik egingo diot, ez kasunetan. Orain feedback bat eman behar diot. Hemen jarri nezake, eta hemen jartzean adibidez audio bat grabatu dezaket, edo testu bat idatzi dezaket.
Audioa grabatzea oso horreza da, eta gainera hurbiltasuna ematen zaio. Hemen klik egiten dut, eta hasi grabatzen. Atasa ondo egin duzu, idoia, baina gauzatxoa falta zaizu. Falta zaizu grabazioaren URL-a jartzea. Baliabidearen azterketaren grabazio hori, audio hori, txertatzea iruzkinetan. Venga, gutxi falta zaizu atasa bukatzeko. Animo. Eta listo. Audioa sartu zaigu. Edo, beste aukera bada, nik horrela zuzendutzat ematen badiot, berari iritsiko zaio, mezu bat esanez, zuzendu dizute. Vale. Eta gero sartu beharko du Moodlera ikustera zer daukan ondo edo zerrez. Beste aukera bada, zuzenean. Bueno, nik gorde eman beharko nioke lehenengo gauza, baina beste aukera bada, bere perfilera sartu, irakasle honen perfilera sartu, eta mezu pertsonal bat idatzi. Eta hemen jartzen dudan guztia, adibidez jarriko diot. Esango diogu, kaixo idoia, ongi dago zure ekarpena. Eta hemen zehazten dugu oso importantea da mezu hau kontestualizatzea, ze hauek dira mezu orokorrak, orduan zein ataz ari garen. Ondo dagoela, baina falta zaiola audioa. Eta eskainiko diogu laguntza, bideotutorial bat eskaintzen diogu. Eta bukatzeko, animo, gutxi falta zaizu ataz amaitzeko. Laguntza behar baduzu, eskatu. Ondo segi, eta sinadura. Bale, honi bidali, eta iritsiko zaio, mezu bat, eta email bat, eta email horretan aterako zaio nik jarri diodan guztia. Falta zaio ni irizpidearen ondoan ere, jarri dezaket zerbait, zer gaizki egin duen. Bueno, ikusten duzu, bide asko daudela feedback hori emateko. Zer zuzendu behar duen esateko. Gorde eta hurrengoa, eta aterako zait, hurrengo irakaslea. Eta hemen bestearekin hasiko nitzake. Beno, eta horrela joango gainake, atasa zuzentzen. Eta gogoratu, atasa barruan gaudela, hemendik sartuta, ikus genezakela atasa honen ikuspegi orokorra. Adibidez hau, bidali du, baino ez dut kalifikatu, noiz bidali duen, irunzkinetan jarri duen URL-a, hemen artxibo guztiak entregatu dituenak, ikuspegi orokorra daukagu, ikasle guztiena. Eta gogoratu filtratu daitekela hemendik. Bueno, agur ba.